Y epalaguno ongetorri lasto txapelen kanalera ongetorri total Warhammer honetara eta ongetorri Darionen kanpaina honetara. Bueno, azkenengo kapituloan Sartosa bere ganatu genuen eta gaur hemen egiten apur bat izateko hau hirugarren nivelera heltzeko aldugun eta zain azkar eta gero hemen orden publikoa betzeko vampiroen korrupzio eta pizkanaka jeisteko. Beraz horretek gauden rekrutatzen. Beharko dugu hemen Zaferi armada hau suntzitzea eta agian hemen erako dugu ja bigarren bat egiteko. High Elven Archmage. Eta gero joateko apur bat toki hauek kontrolatze High Elven Archmage. batera etorri urtezera joan onantza fiskalska. Bueno, ongi etorri ona mikroa agaztu zure jartzea on moduan. Hemen geratu gara apur bat ardugun berreskuratzen behintzat arrezi egin ahal izateko jarri dugu elektratera dugu zuzen hemen eta hemen ere hobetu bat dugu lekua irutzat orain, txanda paso egin dira zer gertatzen den. Ez dakit bideo oso luzen izango den. Hala ez, baina esatuko dugu aldugun aurrian gauzak ahalik eta hobekien egiten. Hoia joango dira desgastatzen eta azkenean hil daitezke edo agian ez dakiz erako den eurek. Suba de espada. Master Mage. Erreklatuko ditugu hor. Libratzeko jero. Hori izango da. Esanto. Joy is what? Balitzanda bat hori izateko. Izan da Sartosa. Our people are being tainted. Sartosa nire bigarren. Nivela gauzak hobetu egin. Izateko eta hemen batzen daude. Ia Tyrionek laguntzeko asmo duen. At your service. Welcome. What would you have there, sir, do? It shall be done. Gaur desabatzardo At your service. I am the heir of Anarion, and I bid you welcome. Gozes duzue hondik ezin dugu zer hobetu hemen arrezak eta ikusten hemen gaude egiten edifizio berezia eta hemen dago Zaferikoa Zaferirekin egin beharko duguna izango da apur bat hobeto eraman bestela arazoak izango ditugu. Eskema ponekin hau apurko zoratz. Txanda pasa berriro, ez dut uste oso bideo luze izango denik. Gaurko asmoa zen egitea bideo bat zuzenean, baina zehose sortu egin zait edo orduan ezin izan
du zuzeneko hori egin. High Elven Archmage. Don't be a fool. High Elven Archmage. I am denied. Magic in purest form. Zoaz, Do not tarry. Bring me my horrezela terms. bidea eta besteak egitea hor egin behar duena eta sartosa. A darkness is spreading. Zenbat txanda? Bale, lehenengo txanda bat izateko lehen da biziko poblazio excedente edo hori. Zaeli We are ill at ease. txanda bat igo balio izateko eta hemen. Bagian komuniziet lehenengo hau betzen joatea hau baino beraz berri dire txanda bat zeuzkarko. Deskarrek ziak izan arte sartozen eta eurako bakarrik defenda dual izateko arreziak funtsezkoak du. Student of Teclis. Eta ezingo duzu errekrutatu. That is forbidden. Eta bat hauek I bring Azurian's fire. ezin du. Trained by the White Amen. Tower. No glory, Sartosan pizkanaka bagoa only sucks. sortzen. You must restore order. Vale, ez daukagu dirurik, baina horrengo txandan egin ahal izan dugu hori. Vale, teknologia. Hau, ondo gongo da, defentsatarako eta txanda paso. Jokatzen den eta abar. Master of magic. Hemen. High Elven Archmage. Hau anarrik. Eta horrengo sortik ezin dugu ezer egin. Hortik, grazia. Guardian of the... I speak for the Phoenix King. And Aberlor. I am the bright flower of the goddess. Cannot happen. Zer ez duzu nahi, Can't be done. Shaper of fates. No. I'm surrounded by fools. Magic's unleashed. A ber. Ezin duzu. Eta hemen ere ezin duzu ezer egin. Gehiago rekrutatu. Eba, txantak basa berriro. Vale. Rekonde vampiroak tengo rekrutatu. Don't be a fool. Pure magic. Zorra. Azure sorcerer. Ditugu gara hor. Rest, weary feet. Eske hor bitxandetara. Horrengo txandan joango gara
Sartosa. The taint is spreading. Bost txanda gehiago beharko gara hor. Eski gero arresiak behar ditugu. Egian hau lortzen dugunean lortu ditzakegu gauza. Era txanda rasa. Horiak kendu behar ditu garditik. Vale, Carmen Ekeltra esta. They will suffer the... Ez gara arreskatuko zen. I bring Azurian's fire. Dali. Denied. Hoeth's disciple. That is forbidden. Trained by the White Tower. Carried by magic. Laguntza emateko eta desgastatzen dago. I'm waiting. I bid you welcome to the court of the Phoenix King. Never. I agree. No. Está en la casa. Gauza ere hor minak egaten daude. Hori ere gure zetxan mesedea. The Asser Kokatu need hartu du. Izan da kriston putada hor justo kaosekoak egotea. Distantzia aldetik gu abantaila osoa daukagu. Hori ikusiko da zer gertatzen da. Baina eurak botolak ere badituzte eta hori burrozoan bat izango da. Botolak entzen baditugu erditik lehen guretzat oso mesedegarria izango. Ingo dugu fokusa botoloi eta gero, bueno, ikusiko eta saldunekin saiatuko gara agian beste botolo batzu. Vale. Spearman. We will obey. Ez bata bestearen ondoan bestela, botoloak egin dezake minazo. Archers! Without fail. Yes. Eta zuek elidionekoak. Hemendik, lehen daiziko momentutik tiro egiten ahal. Izateko zuek, horra. To the fray. Tiro, venga, mugitu. Weapons ready. Mugitu. Venga. Vale, Assyrian kanpora. guides Vale. us. Bat gutxiago. For Assyria. Hora, Eta, For horra. the king. Beste potolari tiro. Potoloari esan For our dizue. ancestors. Forward. Potolari zuek biok. Potolari kanpora. Lertu egiten dute eta horrelakerik ez dugu nahi. Onward. Potolari. For order. Vale, eta orain horri. Following orders. Zuek. Aurea. Agian Kill them. horra eta joan mugitzen. Denbora guztian joan mugitzen. Archers! Weapons ready! Horra tiro. Besteak ez dira retiratuko, baina bueno. Egin behar dugu hor fokusa. Venga guztiok.
Sinner! Zuek agian joan horrantzaz. Withdraw! Spearmen, Hau, apace! Azor, advance! Oreo! Without question! Understood! zueko. Moving out! Zuek gero agian itzuliko zarete. Egin Archers. fokusa. Horra hori da, zuek itzuliko zarete, tengo zue tiro horra. Moving out! Ez da gizakiak dira. Gizakiak dira. Berehala retiratu daitezke. Behar dugu tiro hor, oraindik nahiko bizitza dauka. Hauek abantuko dugu lerroa mantenduko dute nahiko ondo. Oraindik asko falta zaie. Spearmen! Azor, move! Vale, caca. Archers! Orders Oso understood! txarto kalkulatu dugu hori. Desendakoak dira, baina lertu beharko litzateke berehala gainera. Vale, perfecto. Cortesako Melissa ere kanpora, guazen Illyrian kaldu egin. archers! Eta We zuek will hori, obey. joan We gine will egiten. obey! Spearmen, loyal! Horra, zuek. For duty! Horra, Illyrian salduna. archers! Signer! Eta Archers! zuek, ara. Ancestors! Vale. Claro, hogeita hamar heldu behar zarete, baina bai edo bai. Ikusiko du hiru falta dira bakarrik. Baina gizakiak dira, beraz, bat gutxiago. Ia kargaekin hiltzen dituen guztiak. Vale, bat falta da. Eta honekin bataia irazi dugu. Bat falta da, beraz galduko dute. Bat falta, berdin da. Zazpi gelditzen direla, pikutera doa soilik. Edo, pentsatu dut, pikutera joan beharko litzatekeela zazpi gelditzen baldin badira. Baina, bueno, osea, hauek entze erditik oso garrantzitsua zen, gero gaiolarena kalkulatu dugu oso txarto. Oso txarto. Baina, bueno, saiatzen ari gara aldik eta hobekien jokatzen normala den modu. Restrain them! Osea, ez dira hil. Vale. Harrapatu ditugu. We are ill at ease! High Elven Archmage. Magic in purest form. Sartosa. Txanda, itxaron barri bat, eta beragien kendu hau. Eta horrela arretxeak egin nahi izan ditu. Hemen, You must restore order! I await your command. Can't be done. Standing by. etorri honantza.
Saheli, ba, bueno. Gero joango gara. Eta Sahelira bat hobetzeko eta eskabizatea hirugarrenean ere garrantzitsua izango da. Txanda pasa. A ver, diren kentzen bat dugu erditik, askoz ere hobeto. I will lead the Asa. Ba, jogatuko dugu. Estrategia berdina, potoloa alik eta lehen erditik kendu, gizakiak akabatu eta besteak, ba, bueno, hau biltzen dugunean, ba, hilko da edo, berdin zaigu. Izate ez du garrapatu, beste daukagurako hor. Estrategia berdina. Understood. Hor, apurratu nortuta. Orders received. Without fail. It shall be done. Illyrian archers. The enemies of our Gian egin dezakegu, gizakiak hil espiralditzen direla eta hori ikusi egiten dugu. Behingoz, hauek erditik kendu. beware, enemy onward! Death to all! Zuek We biok, will obey. horra, Kill them! Advance! March! For our ancestors! Asa, move! For order! Find shelter! For the king! sei gelditzen dira, jarraitu hor. Sail! Setting forth! To Zuek battle! jarraitu dira egiten horra. Zuek izango duzu nahiko txi. Kabatu. To the fray! For Asonian! Guztiak hil. Bai? Horra. Attack! Apace! Hemen zu, ba, bueno. Tiro egiten nahi duzunean, guekin nahi konde. For order! Horko noiak akabatzeko. Liderro ere egingo da, eta hiltzen dena hor. Asonian guides us! Look out! Enemy smells! Prepare for impact! Smells! Enemy smells! Hasi dugu eta sartoz orduan pikutara joan da. Suposatzen dut baietz.
Sabroso. Pikutara jonda, jalondrin. Venga, ánimo. Ja bakatzen duz hauek kanpora bota eta hau josten dira gara. Zortzi, eta monetariko bat. A ver. They must die for order. Standing by. I will share my experience. High Elven Archmage. A ver. Dos. A darkness is spreading. Txanda. Misael. Arresieta. Master of Magic. Reina argazkitzen. Elektrari. Eta bueno, lagunak, hemen utziko dugu. Ez da oso luzea izan, eta horrengoan gehiago. Hau.